Ni petula naiz. Baso kolorerik maltzurrena. Arabi jalea naiz. Nekatuta nago. Nuna hartuko dut atxede. Hori daude, Loretara hurbilduko naiz. Kaixo Loretxo. Txikaldea zure gainean atxeden hartzen? Bai narzki, ja. Baina Klaberin, zer gertatzen zaizu honen beste barre egiteko? Tximeleta honek kilimak egiten dizkit eta zer divertigarria. Nik ere probatu nahi dut. Zatoz nire gana. Ez, nire gana etorri da eta nirekin geldituko da. Ez, nire gana etorri. Zaudete lasai, txandatuz baten ganez, bestearen gana joako naiz. Konforme eta horrela bio, pozik egongo gara eta barre egingo dugu. Rosalin, Klaberin, hemen ator kantarin, kilimar egitera zurekin. Lehenen dariz irrati, pero bestekari, zuak ezin eutxi garrari. Eguna joan eta egunak etorri, pozik eta hirurak alfaroz pasatzen zuten. Egun batean, Loretxon ondoan, urtetik Klare maltzur bat azaldu zitzaien. Egun hor, Rosalin eta Klaberin. Ene, nor zara zu? Gaur goizean hasi naizen lorea. Ara, bai lore bitxia zarera, ez duzu gure antxik. Nik ez dut inoz horrelako lorerik ikusi. Noski, ni beste lore mota bat naiz, baina niri ere egurdinaren kilima gustatzen zaizki. Rosalin, Klaberin, hemen ator kantarin, kilimak egitera zurekin. Lehenen dabiz irrati, gero bestekari, zuak ezin eutxi barrari. Kaixo Klaberin, kaixo Rosalin, ene, ozukaldi berria duzue. Kaixo gurdin. Gaur batean jango nuke tximeleta tzarra. Ene, nor zara zu? Ni petula naiz, eta zuk nire kilimak egitea gustatuko litzaidake. Horixe egingo izkizuela da. Abai, Rosalin eta Klaberinek nire gainean ez duzula jarri nahi esan didate. Egian da hori? Buketa horrelakorik ezan. Horixe jarriko naizela zuren gainean. Baina nondik atera duzu handi horiek? Horrelakoa jaio naiz, tira egordin, jar zaitez nire gainean. Kontu zagordin, ez zaitezkida, inoiz ikusten auzokide berria. Ez da nire ere, gezurak esaten baditu. Utsi tontakideak ozik esaten, banoa, bat, bit eta hiru. Zergatik ez duzu barrerek egiten, ez alduzu kilimarik? Ni kilimak, zuk izango dituzu orain. Bai, tximeleta goxoa. Klaberin, Rosa